Bideo honetan jarduerak nola agendaratu ikusiko dugu. Horretarako, bi modu daude. Bat, agendaren bidez eta bertzia jardueren kudeaketan bidez. Sartuko naiz agendan, irakaslearen kuadernoa eta agenda. Hemen agertuko zaigu guk aste osoan zehar ditugun ikasgaiak. Adibidez, nik hurrengo asterako prestatu nahi dut, orduan nik emanen diot, adibidez, hemen, matematika irekiko zait, horrelako eleio bat, eta hemen jarduerak sartuko ditut. Ematen diot gehi oneri, eta zuhaitzen jagoen jardueran. Hemen, aukeratuko nuke, nik ja zuhaitza prestatu dutenez, zenbaki motak. Eta emanen nioke gehitu jarduera. Egin bali badut, agertuko zait hemen. Nik bertze jarduera sartu nahi dutela, gauza berbera. Emanen nioke gehi oneri, zuhaitzen dagoen jarduera bat, eta adibidez edukien azterketa. Sartuko nuke, eta gehitu jarduera. Ja ditugu bi jarduera motak. Orduan, nik hemen saioaren oharra idatzi nahi bali badut dozein gauza, zenbaki motak ikusiko ditugu. Orduan, onartzen bali badut, hemen agertuko zait. Agendatxo hau, eta baita ere, horrelako ohartxo bat. Honek erran nahi du, nik saioaren oharrak idatzi ditu dela. Nik kenduko banuke, hori, onartu, emanen nuke, ikusten, bakarrik agertuko zait egutegia. Bai, hori da forma bat. Bertzia zein izanen da, irakaslearen kuadernoa, jardueren kudeaketa, jarduerak. Sartuko naiz matematikan berriz ere. Hontakoan, zenbaki motak egun batean egin behar ez dutenez, egin martxuztelako segun gehigotan, eman nioneke. Hau agertzen zait hemen, nik lehenagotik egindako zuhaitza, joan naiz lapitzara, eta lapitza honetan, agertuko zaigu lehio hau. Datak esleituko ditut. Horretarako, ja, dagoeneko bi sartuak dituztenez, hemen daude. Baina sartu baditu gehiago. Saioak esleitu emanen diot, lehenbizi aukeratuko dut zemagarren edo ze taldetan ematen duten, adibidez sigarrenan, klik gainean, eta emanen dut hurrengo asteazkenean. 23an ere bai. Eta hemen agertuko zait klikatzeko. Gehitu eta jarraitu. Hementxe, ja daude nik esleitutako saioak, adibidez. 21an, eta 23an. Ni konfunditu bali manaiz eta ez bali madut hori egin nahi, kentzen aldut, hemendik. Klak? Baita ere, nik sartu nahi bali madut ikaslearen agendan, klik emanda, agertuko zaio berari. Eta hauxe izanen zen agendaratzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.